Kamina deko lurrisak eragin dizkigun kaltetaz gain, atzokoan, Santa Clara izotz lantegian izandako lan istripuaren eraginez, bi langile ondarrutarek galdu dute bizia. Atzo, Ondarroako Frigorifika Santa Clara izandako lan istripuaren ondorioz hilik zuertatu dira Javier Elu eta Alberto Badiola, langile ondarrutarak. 2015 urtean, Euskal Autonomia Elkartean, lan istripuen ondorioz, 54 langile hil eta milaka zauritu ziren. Datu hauek, izugarriak dira. Azken finean, langile hauek euren eta euren familien bizibidea ateratzen galdu dute bizia. Gure gizarte garatu honetan, ditugun aurrerapen teknologiko guztiekin, datu hauek onartezinak dira. Horregatik, arazo sozial handi baten aurrean aurkitzen gara. Lan egiten dugunon segurtasuna, minimoki ezin badugu bermatu, zerbait larriari da gertatzen gure gizartean. Eta ezinbestekoa da, arazo sozial honen oinarrietara jotzea. Azken urte hauetan, lan antolaketan, eredu berriak martxan jartzen ari dira. Besteak beste, malgutasun handiagoa eta lan erritmo intentsiboagoa. Hauek, langilearen nekea handitu eta arreta galtzera eramaten dute, lan istripuak edukitzeko aukerak handituz. Beraz, lan istripuen atzetik bi arrazoi nagusi daude. Alde batetik, enpresariak etekin ateratzeko nahia, beste edozein helbururen gainetik jartzen duelako. Zaretan aipatzen da, segurtasunean gastatzen dena ez dela kostua inbertzioa baizik. Zoritxarez, gauzak ez dira horrela izaten. Batez ere, enpresario asko epe motzeko etekin ekonomikoei begira daudelako. Eta asmonak alde batetara gelditzen dira, tartean lan osasuna ahalik eta etekin borobinak lortzeko. Eta bestetik, Euskal Herrian gure lan harremanetarako esparru propiorik eza da arazoa. Bi estatuen inposaketari aurre egiteko. Hau, ezinbestekoa dugu gure lan harremanak antolatzeko, lan erreforme aurre egiteko, eta bide batez lan istripuak gutxitzeko. Hau horrela izanik, udal osoko bilkuranek ondorengo erabakiak hartzen ditu. Bat, lan istripuan ondorio eskilik zuertatu diren Javier Elu eta Alberto Badiola familia eta lagunei, elkartasuna adieraztea eta laguntza ematea ekonomikoa barne. Udal honek gertatutakoa argitzeko behar diren bitartekoak jarriko ditu. Besteak beste, istripo gertatu den enpresako zuzendaritzarekin bilera bat eskatzea. Istripoari buruzko informazio guztia eman dezan. 3. Lan istripu hau argitzeko bide judiziala irekitzen bada, udal honek herri akusazio moduan aurkezteko konpromisoa hartzen du. 4. Udal honek datozen bi egunak dolu egun izendatzen ditu eta banderak agerdian jarriko ditu. 5. Udal honek lan istripua salatzeko antolatu diren mobilizazioekin bat egiten du. Hain zuzen datoren asteazkeneko 11 herritarik eta ordu batetarteko lan geldialdiarekin eta 12 herrietan egingo den manifestaldiarekin eta bide batez herritar guztiei dei egiten die protesta hauetan parte hartu dezaten. Eta 6, erabaki guzti hauek udal bando eta ohizko edabideen bidez herritar guztiei ezagutzera emango zaizkiak.